Arratsaldeon guztioi. Juan de Lizarazu gunean gaude hemen elkartuta gaur ostirala ekainak 11 eta etorri gea hemen egun batzuetan izango dugun erakustaldi bat aurkeztea. Niretzako plazerra da komentatzen ari nintzen ja jabete dexente direla Maialen Fidalgonen lankidea etorri izan dela gai hauetara, nik pixkat puntxa galdu detela aurkezpen hauetan. Baina, no, plazerra da, azken baten hemen Urretxuta Zumarragako hainbeste urtetan lan egin duen elkarte batek aurkeztu duen, o, presatu duen erakusketa bat, apxikat, jendeari aurkeztea. Egia esan, irakurri nuenean pixkat zuek bidalitako Martin eskema pixkat zertan zebiltzaten, da noiztik eta ze personak hasi ziren, bai da egia kontaktu txiki bat izan duela bere garaian, Jesus Ruizekin, nire aitaren Naparroko herri berdinetik zetorren, da urarekin ere inkluso lan inon bere garaian, bueno, etxe bat iten, etzan piko ipala inkluso. Ni gaztan nintzen da bera ere, nagoeneko bat zenduta dago, baina berak bai aipatu zidan nola egiten dute Zumarragako lokal batetan egiten zuten garai hartan, hainbeste lan, ez da. Bueno, ondo ulertu gero Martinek esplikatuko do, baina nik uste neurri batetan, ekitaldi hau edo hemendik 27ra egongo dana gune honetan aurkezten diran hainbat eta hainbat lan zuentzako ere importantea dela hainbat puntuetan. Alde batetik egindako lana eta aurretik egindako hainbat personen lana nahi dezutelako pixkat mirestu eta balioa eman. Beste alde batetik ere gure atzekaldendaren gaur egungo hainbat lankideekin ba pixkat balioa eman zen eta gaur gero ez da gai gutxiago egiten dira mankomunean herri guztietan, gurea barne, eta hortan ere azpibarratzeko gai bada. Beste alde batetik ere okorez baldin manago urteetan jaso dezuten pixkat lankidetza, da irakasleek izan dituzue da pixkat ere mirestu, nik egia esan hemen atzekalden gaztena zuza ez da, ezagutzen dut, ez zaitu ezagutzen, baina bueno, irak entzun dut, zutaz entzun dut, eta pixkat azkenik eta bukatzeko ba, jendea ere animatu, geroz eta irekiagoa dago dena pandemia ez dut esaten bukatzen ari denik ez da gutxiago ere, baino kalean egoteko aukera badago eta barne kalean Urretxu Zumarragan buelta eman ezkeo, hemen daukazue tokitxo bat nun hainbat esperientzi eta egur lan asko ikusteko aukera izango dezute, ezta? Tematika desberdinean eta bueno, hori Martinek esplikatuko du zen eta bai honetaz nik ez dakidala ezer gutxi. Hortaz, animatu eta zuei ere eskarrak eman hainbat urtetan egin dezuten lanagatik, eta bueno, hainbat horrela jarraitzeko animoa erresa dago zuek esatea, baina bueno, zuek ere erdi jubilatuta zabiltzate denok. Osea, que denbora baduk ez be. Gaude danok jubilatuta. Denok? Denok. Bueno, bueno, zorionak. Arratsaldeon. Erakusketa hau da gazteen ilusioa eta veteranoen indarra. Erakusketa hau da omenaldi bat ba gu baino lehenago lana egin zutenak, ba, Ramon Aranzabal, Jesus Ruiz, Angel Gomez, Maite Berasategi, eta oindala gutxi zendu zen Lorenzo Lopezen omenez da pixkat erakusketa hau. Baita ere da, eskerrak emateko, ba, Urretxuko eta Zumarragako udalei, ba, bere laguntza egatikan. Bai diru laguntza eta bai lokalen mantenimentuaren laguntzagatikan. Da eskerrona, ba, lehen euki ditugun irakaslei, bi euki genitun lehenago, Javier Arrieta eta Sebas Larrañaga, eta oin daukagun irakaslea, Fran Arzuagari eskerrak ematea. Eta bakar-bakarri, ba, jendea animatzea, etortzea lan egitea, ze lan oso polita da, eta bueno, gu lokalen egongo gera, zea Fran Arzuagakin zai, aber noiz etortzen da jendea. Eta gero, ba, gehien bat, hemen ikusten diran lanak, daude ba, biero garai desberdinetako obrak. Adibidez, daude ba, lau Gernika oso desberdina diranak, naiz eta Gernika berez berdina izan, baina margotzeko era eta olako gauzak oso desberdina dira. Baita ere daude, ba, Euskal Herriko armaerria, anaz atzen daukagu Segoviako alkatzarra, gauza nahiko desberdinak normaletatikan aterata.
eta bestere gabe, ba, eskerrik asko, etortzeagatik. Bale.